Bizkaian aratusteak era askotara ospatzen dira, baina herritik herrira eta garaiaren arabera tradizioak ez da indar bera eduki. Aratusteak neguteko ohitura errituen zikloaren parte dira, eta ziklo horretan aratustegunak ez beste jai batzuk besartzen dira, aurrerapen modura edo. San Anton, Kandelario, San Blas eta Santa Ageda. Kantu errondak, janari bedeinkazinoak eta ganadu feriak egiteko egunak dira. Karnabalak antxinate zaharrean da behiatorria berez, legebako izaera da euron bere izgarria. Azken batean antropologia dinozko herri guztiak aukindarela karnabal antzeko bat. Baina zer da hori? Hori da ohituretik kanpo jokatzea. Ohituretik, edo guru baduzu, legetik kanpo jokatzea. Hor da, momento bat, lege ez dana nauzi, ohituri ez dana nauzi. Orduan egiten dira gauza batzuk, ez direnak legezkoak edo ez direnak ohiturazkoak. Hori da azken baten karnabalaren zentzuna. Horregatik dagoz karnaval ohitura batzuk esate baterako urtearen amaieran. Urtearen amaieran denporea gelditu egiten da. Ez dago denporarik. Ez da ez aurrekoa, ez ostekoa. Ez lehengoa, ez gerokoa. Da hor, momentu horretan pentsa daiteke libre dagola. Legerik ez dagola. Da hortan egiten zan zeanurin, beste leku batzutan, erroldan esaten zan ohiture bat. Hau da, egiten ziren trastokeririk handinak, egiten zan idiaka edo behiak atera korta batetik eta beste bategan eroan, edo itilek edo eskegi arboletatik, edo bideak sarratu, edo holako gauza batzuk egiten ziren. Da, orduan inok ezeban txartzat hartzen, segitik, orduan ezegualako momentu hori egitezan momentu horretan ezegualako legerik. Hori da gehien baten karnabalarena. Guk ezagutzen eta ospatzen doguzan inauteriak kristautasunean txertaturik jaso doguz. Inauteri egunak, Pasko egunaren eta Austerre egunaren arabera esartzen dira. Kristautasunak esarri dutzo karnabalari beste esangura bat. Zegaitik, karnabala aratoste da, momentu baten sartzen gara, oin aldi baten, penitentzia aldia da, garizumia, da batez bere barau eta vigili aldia, hau da, ezin daitekeian okelarik edo aragirik. Orduan aurretiaz, eta gero toitzak eta imeda, orduan aurretiaz, asazken bat hartzen da, libertade bat hartzen da, bihotzak eta gorputzak alaituteko, ezta? Baina antzekoa da hori be, ezta? Hori be, onartu egin behar da, nahiz eta legea gogorra izan, hori momentu hori libertade momentu bat da, ezta? Aratuste egun nagusia, martitzena izan da oraintzu arte. Gaur egun ostera, aurreko zapatu domekak hartu da behindarra. 1936, gerra. Irabazleek, ezebesan gustukoak, Ander Manterolak, legebako eta libertade egun modura izendatu dituan jaiok. Galarazo egine bezan. Hori dalata, herri askotan, txikietan batez be, guztiz galdu ziran. Aguazilari eskapetan ebizan. Atxineko gazteren, aguazilari eskapando. Aguazilari segitezan duzko batzin. Beti marro jantzitxe, aguazilari beti segitzen. Gazteren bat, gero kurtitan ez. Oraino goitxota marrute eta urte esan du kalera jantzitxe eta aratu zitan. Eta marro jantzite esan dozu, eta zelan urteten zen duen? Marro jantzitxe, bato iripado bardi, atxine bagizu gauzasko, edo atxineko hainetatik ekarriko erropako kinjauinak eta jantzitxe baiarek elegantare, marru paino barek eleganteo baie, aguazile segidutxe zantzu jarri be. Proibidute goten? Atxine gure gazte denpora, goitxe, ogota zurteko gintzunien. Euskal Herrian, izen bat baino gehiago erabiltzen da. Euskeraz, inauteri, karnaval, iote, aratoste, aratuste, aratiste. Euskararen ekialdean
inaute edo inauteri dana sartaldean, Bizkairaren eremuan, aratoste edo aratuste edo formarik zaharnera jota aratiste dugu. Lasarragak eta landukiok dokumentatzen da lehenengoz aratiste. Eta hori ez da besterik gaztelania zaharreko karnez tolendas baino, hau da, aragia ustea, karniz tolere. Gaur egun, mailegu modernoago bat darabilgu asko zabalago guztiok, da karnabalak. Karnabaleguna edo karnabalak. Baina berbasarra, aratuste, ondino, batez be, egunari begira, erabilten da, eta hori gordeteak merezidu dau, ze hori dalako azken baten, aratoste, singulo mugagabez, edo eta aratosteak, aratisteak, aratusteak, plurales, gure sustrai zaharreko berba, itzulpen zaharra erromantzetik euskeratua. Eta erderaz, karnabales, karnestolendas edo horren aldaerak. Entzun, trapagaranen erabilten eben izena, entzun. Hori da aratusteak, karnestolendas. Guk zaharrek esaten zuten karraskoliendas hemen, baina beste lekuetan ohitura honi berdinari karnestolendas deitzen diot. Eta orduan da inauteria, eta esan nahi duena da aratuste edo hitz hortatik datu. Aratusteetan jateko bereziak prestetan dira. Urteko beste egun batzuetan jaten badira be, aratusteetan sukaldeko erreginak... Tostadak. Hori bai, fotak aikatzineko fotak ekarritze. Afo eminitze. Fuentekadak tostadak itxizenak. Bai, horrek bai. Eta azuk ere, nazta, eta lehenaua bandejana behan bere imini, eta gero ganeti bere, hori azuk ere eta kanele bota. Etxeko jatorduetan, egun horretako menuan, gatzetan gordetako txarrikiak behiaten dira. Baina guk bihotza, mine, eta hori iten gino zen karnabalatan. Hori tripotxak karnabalatan jaten gino zen. Bihotza eta mine. Da gero, epinte zeurien musturre eta belarriek. Karnabalatan jaten gino zen. Txarriankak eta horrik. Txarriankak eta horrik. Horrek atzetan egoten ziren, be. Bai. Bai horri jate ziren karnabalatan. Txarrina dena proteinako, belarriek eta aginek izan ezean danak. Jaskera berezia da, aratusteen beste ezaugarri bat, eta aratusteetako jantzi izenak hainbeste dagoz Bizkaian, han, hor, hemen. Soineko aldatzea aratosteetan, deitu izan deutzaguk askotan marro jantzi. Beste euskalkietan edo ekialdean mosorro jantzi dana esateko. Erabilten ditugu marrau, azken baten juduen marrano horretatik datorrena, hor mungialdean da orain dino iagoten da eta Bilbo aldean lan erabiltzen zan baita be, errabi jantzi, rabinotik, judu berbea baita be, gero badaukagu baita be, koko jantzi, Durango aldean da ondino, asko erabilten dana, eta berbabiak bat eginda kokomarro jantzi, mungialdean, edo beto esan Uribe kostaldean, muxaranga berbie bezabaldabil, muxaranga. Eta badira berba gehiago beti, aditz perifrasi bat eginez, marro jantzi, koko jantzi, kokomarro jantzi, muxaranga jantzi, eta hori da azken baten disfrazetako euskararen sartaldean daukaguzan berbak. Soineko baragarriak edo eskura egosanak eta arpegian karatulea edo maskarea ipintea zan berezkoena egunotan. Gizonezkoak andra jantzi eta andraskoak gizon. Batez be gauzerik nabarmenen izaten zan mutilak neska jaztea, neskatuen jantzi jaztea. Hori izaten zan gauzerik nabarmenena. Sombreruak eta ipintia eta gero baita arpegia iketzez baltzitutia da holako xe batzuk. Bueno, gizon, ze orduan esan... Andrak gizon eta gizonak andra. Hombre, orduan esan nahi inoko frakak eto lan eroten, nederik endu fraka, eta arkundarea edo aikiri edo aldanari, eta hola ez tezat, no. Maskarit ez dut esaten, muserange baino. Muserange? Bai. Eta zer nahi zeten zan hori jantzi? Zeukan, por ejemplo, neben fraka batzuk imini, sombreruet,
arpigin kareta bat, eta jake bat edo zera, eta listo, orzos. Eta ezen dute mas etxese bien, izino tamien. Eta batzuten ezin, ezen du. Ezin du. Ke ba. Maskara ipintea derrigorra izaten zen orduan, ez da? Tanak maskaraz, muserangeaz. Guri honek eta bestek eskapan. Bestek eskapan. Bestek eskapan. Maskara zelan egiten zen duen, ba? Maskara, Kareta edo... Karete, zera hasi igual itxegin duen, edo erosi igual, edo ostantzen kartoi beteaz. Kartoi beteaz egiten zen duen. Edo embran kantzer dibet, sartu eta... Hola bere. Bere bai. Bai, maskaritak horre karnavala eta maskaritak eskolara eta joten ginen eta itzen ziren. Eta maskaritak zer dire? Horixe. Orduko disfrazak izaten dira, galtzerdi beti igual arpegitik azertut eta purbe pintata eta oina kabezuduko biltzen diren atzera. Zeozeaz, atzen segitute karraderan eta borzi. Umeen atzerak. Gero hemen itzen zan baitxo maskaritza betzen zan, Maskarita gune baina, gure denporan galazotako narren jasten ziren. Maskarita gune? Hau txerre aurreko domekan? Izaten zan hori? Bai, itzen zan hemen, batzen ziren Andrata jasten ziren, eta guk ezagutzen genuen berantan den. Maskarita, jateko nosko, berez dorozko, kamisen kaka, atorro bako, dizen. Aratustetan, etxerik etxe eskean edo koplakantetan ibilteko ohitura zaharra da. Karnabalatan, karnabal jantzi, eta eskeion, etxerik etxe. Eta zelan jantzitzen ziren? Kasureko ume gaztek, aman eta erropak hasi igual, jantzi. Totzara bat eskuna bezondala. Eta gero eskei joten ziren karnabalatan bere? Bere bai. Etxerik etxe? Etxerik etxe. Eta zer emote dutzen? Bakotxak diru, generalen gurutxeteren diru. Neia txorixo, gero karnabalatan bere indeiateko ero. Bai. Edo txorixo, edo errotzak, edo hola genero. Esan dugun lez, okerreriak eta arauaren kontrakoak be ohikoak izan dira, eskekantuakaz batera. Mutilak, puxikak, kolpeak. Hemen arbolizko ama estudiantilok entorten ziren jantzitze. Hemen gukatzer, hemen ezan egoten horretarako amurrurik. Bazaten dana, erropa zarratzuk edo minitzea. Nosunos batara batzuk horreilo batera eta beste irtekin digitzen. Zelan zan naika txarrin putxikeka hartutea, garrote moten nahi ez danari mutilek eta holan tabaia. Bai, mutilek urtetan den? Mutilek horretan. Aratusteak badatozela iragarteko, aurretik egun seinaladu batzuk ospatzen dira. Basaratoste, aratuste domekaren aurrekoa izaten da, eta egun horreri be ez jakoz izenak falta. Aratoste aurreko domekan, basora joan mutil bardingoak edo eskola mutilak, han egin, bekozuan egiten dan antzeko jatekoa, txitxiburduntzi edo koipetzu, basoan zelan egiten da, horreri deitzen jako, jatekoa bera izen modutzat hartuta, basoko ipetzu, sasiko ipetzu, edo txitxiburduntzi, txitxi, okelea eta burduntzia sartzen dana kontuan hartuta. Hori da izendapen modu bat, eta bestea da aratoste izenetik erakarrita, zelan basoan egiten dan, basaratoste, edo apur bat laburtuta, guk esaten duguna, basatoste. Deitzen jako baita be, kanpora martxo. Basatoste, basaratoste horren izen modu zaharrago batago ondino, Uribe kostan, Urduliz partean da ondino, esaten dana. Basaratiste, basabatiste, azkenean aratiste berba zaharrenera edo aldaerarik zaharrenera garoa sana. Horrek izendapenok interesgarriak dira, ez bakarrik baridadea gaitik, baita be erritua edo ospakizuna zelan ospatzen dan garden-garden, garan-garan erakusten deuskuelako. Egun horretan, auzoko lagun taldeak gaztetxuak gehienetan basora joaten dira zelai baten txorizoa errata jaten. Nahi genuen basatozte, iruro batzen ginen igual, edo dozun erdire bet. Sartena, hori bat, edo segartu diraten ginen basora, haren zue,
Tantxe... Eta basora, nora joten zinen? Bereine baten, Hortze Larra Bizkarren? Larra Bizkarren, bai. Eta zer, hori kuadrilatxuke eitzen zen? Kuadrilak, bai, kuadrilak. Bakoitzak etzetik eron batzuk hartzen beto txorizoa, eta gauzak hartut, Bai. Eta hori bere zer, mutilak bakarrik, edo neskak bere joten zinen? Ni mutilak bakarrik pentsu dute joazen gainera. Ni birriken edo baino nasegon, gure ez da, baina ni pentsu mutilak bakarrik ginen. Hori gazteak ginen, amala urtetik berantzan. Bai. Amala urtetik gero edo, gehiago ez. Txitxiburrun zeiten ginen guk? Bai, klaro. Hor, berezien, patatak edo, salsa berdean edo, zer egiten ginen. Da egiten ginen, da gero amerindeua. Deukiten baginen txitxerra edo, urdia popletu edo, zuzuran egiteko. Da joten zinen gurasoak ez daulan, ala lagunekaz? Ez dugu lagunekaz. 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 Zuen amaketa guk askotan egin dugu berezien. Jesus! Handik arala bebai. Eguen zuri, edo ostegun gizen, zabalera handiko oiaia da Euskal Herri osoan. Erderaz, jueves de lardero edo jueves gordo deritzo. Bizkaian ostera, Durangaldean da ezagunen. Inguru horretan, eskoletako neska mutilek erronda egiten dabe koplak abesten. Eguen zuri horretan, asmona bazkantetan, zelaietako neska mutilak hemen gauzkazu atetan. Zelaietako neska mutilak hemen gauzkazu atetan. Eguno jente norria, presta daikula bakia, orainko plabi esan dementik itxaroten limosnia. Oraintxe zabiz bertzetan, zizbertso batzuk bertetan. Zazpiro zena lugaika eta arrautza saltzak gerdetan. Zazpiro zena lugaika eta arrautza saltzak gerdetan. Ezkena goren batuna, egin zuzulituna, gogarek iokitamentik bagoa zagur esan da. Eguen zuriz, Ermuan, oilar jokoa egiten da eten barik. Oilarra jartzen da kutxa baten barruan, orain hilik, baina garai batean bizirik. Jokalariek oilarra bilatu eta makilaz ikutu behar dabe. Ibilbidean, txistularien eta alboko jentearen laguntasuna daukie. Lehenago, oilarra bera izaten zan saria, eta gerra osteko gose urteetan estimadua zan hori. Orain, Aratuzteak modu berezi baten ospatzen dabesan herrietara joko dugu. Batzuk, jarraian gaur arte etenbarik heldu jakuz, baina beste batzuk, galduta egon ostean errekuperatu eta gaurkotutakoak dira. Aratuztetako parte hartzaileei, marroak eta atorrak esaten jake. Atorra zuria jantzita urteten dabelako mutil kuadrilak, gitarra soinua joten. Atorra zuriok, kirruzko izara zaharrak asatontzen zituen lehenago. Atorra beti ondiraz. Beti ondiraz. On, garran buelta kendu zabie, zeti atorra da, dala zubie. Prakak, gono bat, ez apiko gornien eta goiko mazatik beste gorno bat. Arkondari bezurize. Baina hemen mitzetza almudie nien fundie. Tapeta. Da hemen pañolo koloreskue. Destakadeize. Da hor esan egaten nordaren. Da gero garran multan kenduin zaurien. Kenduin zaurien. Da esan itzi zaurien despejeta izanez zau. Zetik biluren zeten ziren, ia tapeta bata proetzat eman duet hasta berti. Da honi ez da amaborte dugu urte, hasi dira batzu tapeta. Lantzean etxe baten sartu eta tostada lapurretan egin edo bestelako barrabaskeriren batzuk egiten be baekien marruok. Aratuzte kantua da bereizgarriena, baina urtero kanta barriak sortzen dabez.
Azken hamarkadetan, arratsalde partean, laminak behibilten dira kaleri kale, kantuan eta dantzan. Osagarri interesgarriak ditu karnabal honek. Hartza, zaragi dantza eta antzar jokoa. Beste ikusmida bat izango litzateke hartzarena. Hartza guk otzu esaten duzagu, otzue eta otzuek esan nahi dugu hartza, ezta? Eta zer da hori? Hori da ardi narruz eta ardi lana zein dako alako buru handi bat izaten da, zein da otzuan abalitz lez, eta batetik, eta gero bestetik gorputze bedana jasten da ardi narruz, ezta? Eta lepotik soka bat gaz lotuta, beste batek daroie hartzori. Eta hartza eta esan daigun otzue daroien mutile batera juten dira, ezta? Eta horrek ibiltzen dira kale. Hartza kaleratzen danean, dantzariak ditu zain, eta egun horretako dantza egiten dabe, zaragi dantza. Uriko kale estuetan zehar ibili ohi dira. Antzar jokoan, antzarrak lehenago bizirik ipinten ziran soka batetik zintzilik, baina gaur egun aurretia zilda. Parte hartzaileak zaldi ganean igaroten dira hilaran, zaldia pausuan doala, eta paretik pasaukeran antzarrari samatik oratu eta bihortu azkentzea da jokoa. Karnabal barikuan hartza eguna egiten dabe. Ohitura berrestua da, baina honezkero errotuta dago. Hartzan kopla hauek idatzi ziren 1934 urtean. Eta berrezkero ospatu izan zen, baina enbeste urtean, 50 urtean izan galduta egon da oitzuria. Eta, Guillermo Bengoetxean alabia Maria Txindurri izan bizirik zeuan, eta bereari esker berreskuratu den zen kopla. Eta, guaz ginen, 1980 urtean hartza ataratzen berriro kalera, Eta hartzak ze lotura deko koplakaz? Kopletan hartzari buruz hitz egiten da, zelan kobasulo baten topau zeben Amenurko mendi ondoko kobasulo baten, eta hartu din zeben, herrira bajatu zeben, eta dirua eskatzen zeben, arzko itxaua negu guztia pasizio dalako janbarik, gozia sekalako eta ari jaten egoteko eskusiakin, ondako historizaren bat. Bazer guztiak apurtzen, betekin arakoate, Ikuratako bazerrikarak ezebera lorik egiten, aragoan ginen aldaren txoiok izan hori ikusten. Lekeition, estudiantinak urteten dau kaleri kale kantuekin giro alaitzen. Estudiantina 1962an sortu zan, herriko bandatik. Jantzi dotoreak eta soinu goztzoko musika tresnak erabilten dabez. Jantziari buruz, dago herriku ebitzen dago kanti hau, ez dakit nokein da dagoen, baina uste dut izango dela lehenetarikoa. Ipintzen dago, este año los carnavales legitxun bai politxa, eta ez dakit zer, baina gero momentua desartzen da. En esta estudiantina gagoz berroi lagun ipintzen zau geuk, segon eskamotila gagozelako. Baina lehen ipintzen kantatzen hau berroi mutil, ezta? 6 dira, 6 pandero da 3 flauta, 8 guitarras, 4 bibolin, 2 clarinete, saxofoia eta Agustin. Gero ipintzen dau, con sombrero y zapatos negros, praka berriz zuriak. Gorbata dugu, gorria, txaketa negra, blanca camisa, maskara berde deno berdin jantzita. Errepertorio zabala jo eta abesten dau. Abanerak, jotak, kalejirak, kantu gehienak taldearentzat beren beregi sortuak dira, baina herrikantak begiten dabez.
Durangon 2000 urtetik aurrera Zurrandiak berreskuratu dabez. Baina, bueno, gero pentsetan hasi ginen, Durangope baukezala aspaldi, euren geure aratuztik, edo bertoko aratuztik, eta hasi ginen pizka bat arakatzen, da Jon Irazabalen liburu bat, edo Jon Irazabalek Herediagazkoak idatzitako liburuzkatxo bat hartu genduen oinarritzat, eta hasi ginen 2000 urtien Zurrandien konparsietara genduen. Eta, bueno, Zurrandien konparsi zer dan, Zurrandizek, handi dokumentazin derpratik atara genduen, Zurrandizek ziela kareta batzuk, edo nosor batzuk jartzen zitu esala, Zurrandizek baz, honek modukoa Zurrandizek bagaz, eta utetarela, bai puxikakaz edo bai txalekoakaz, jente bihurtzen, edo, batez behar duen antzinen, gizonak urizeten zenituta horrena, beste izateko gauza askotan dut. Hartza eroaten dabe taldean kale jirandoa zela. Zurrandien koplak sortu eta abesten ditue. Herriko txisturari taldeagaz eta musika bandeagaz. Gernikan marroen ohitura berreskuratu dabe. Elai ja urtita daroa, hau desiertu bat izan zen gerra hostien eta frankismoan dage sasoien, gero gehitzu zen ohitura guztizik herrikoak bertan berak ditute egon ziren, eta horrengo zen dokumentan dira gure taldien sortzaile izan zena segundo laetak, ja gerra horretik iban arrebezko bide bat, ez da iban herriko ohiturak estenatokietara egokitu edo, ez da. Txomin Unzalu izan orduen dantza maizue, eta haren apurtzutik ibana arrebezko bide, segundo laetak iban herriko ohiturak estenatoki batera egokitu, txomiek ibana da, desardutu egon ziren herriko ohitura horrek estenatokitik hartu eta herriratu, ez da. Aratuzte domekan, marroen aurreskua, oilar jokoa eta lehorreko pukaina egiten dabez. Marroen jantziak eta maskarak kuadro bateko irudietan oinarretuta eginda dagoz. Trapagaranen aspaldian galdutako karraskoliendaz egiten dabez 2010etik aurrera. Berez, inguruko herrietako ohitura zan. Bai, gure inguruan baia da honetan, muskizen ez dakigu, baina Abanton, Ortuian eta Trapagaranen auzo desberdinetan egiten zen. Barakaldoko auzoetan ere egiten zen. Gure mama Barakaldokoa da eta berakoa daki kantua, eta Lutxanako eskolan egiten zuen. Eta gero, ez dugu kontakturik, baina irakurri dugu interneten, enkarterrietan, mendebaldean ez, baina hemen ekialdean, Zaila Gordesola eta Goinezen egiten zen. Orduan pixka bat eskualdeontako ohitura bat zen. Gero egon da jendea, hemen herrian, esaten duna, bagian jatorriz Burgosekoa eta Burgosen Karnestolendaz egiten direla eskualde batzuetan. Orduan ere agian izan daiteke Burgoseko eskualde batzuetako ohitura bat, Enkarterrikoa, Kantabriakoa, hori nik ez dakit. Baina hemen herri batzuetan egiten zen. Jantzi sarpilduak jantzita, koplak abesten doaz auzorik auzo oilarra aldean daroela. Dantza, irrintzi, salto, giroa da nagusi. Herriko jenteari batutako informazioagaz, koplak eta lehenagoko ohitura jaso badabezbe, gaurko bizimodura egokitu dabe jaia bera. Dantzak, kopla letra batzuk, doinuak, bersortu egin dabez, eta gero eta estima handiago hartzen doa herritarren artean. Gure herrian importantea izan da, azkenean ari delako sortzen herriko nortasun bat, ez. Eta eskualde honetan erabat galduta egon da, eta bir sortu behar dugu. Nahasketatik edo daukagunetik, baina hori bir sortu behar dugu, eta hortarako da importantea arrisulatzaileak bezala, edo beste gauza batzu bezala ari garena sortzen, ze bestela azkenean pasamortu bat, ez. Ez dakigu ez nongoak garen, berdin zaigu hemengoak edo beste leku batekoak, eta gutxinez da zerbait gure herrikoa, eta gaur egun modernidadean ematen duen ere bai harremantzeko aukera bat, jende desberdinak lotzeko aukera bat. Bilbon, aste nagusian bezala, inauterietan programa berezia eta betea prestatzen dabe.
garai beretsuan hasi ziren ospatzen bata eta besteak. Azken urteetan ezaugarri berezi moduan farolin eta zarambolas izendatzen dabez uriko persona ezagunen artean, eta epaiketa egiten deutzi, Brindis por farolín y zarambolas y por Bilbao, ¿qué coño? ¡Hola Bilbao! Horrei, bedel fatoak gehitu jakez oraintzuago. Jaiak amaitzeko, sardina erreten da. Aratoste, karnaval edo karrasko liendaz. Tradizioan oinarrituta, ala ez, gaur egun herri guztietako jai egutegian dagoz karnavalak. Marroak utzik egin barik urteten dabe kalera egun horreetan. Eguneroko bizimoduagaz apurtu guran, lege bako denporaren bila, gorputzari libertadea emoteko gozez.